Loreto Txiletik etorri zen Feitz Europa garatzera. Iritsi zenean, serioago zegoen, utzetik hasten zen. Dena den zalantza. Horrelako kasuak erronka bat dira Big Bizkaia osatzen dugunontzat. Oso baliagarria izan zen nire helburua lortzeko. Initiusen erditze goiztiarrak detektatzeko gailu mediko berri bat garatzen ari gara, eta biken gehien harritu nauena langiro ona eta baita bertako ingurunea da. Hemen dauden beste enpresa batzuetako jendearekin kafea hartuz eta gauzatzen ari diren beste proiektu batzuk ezagutuz, egiten ari diren urratsetatik, akatsetatik eta lorpenetatik ikasteko aukera duzu. Alejandrok, dronaken, bere dronen prototipoak eta pieza bakarrez osatutako robotak garatzen ditu. Victor, Big Bizkaiako 3D inprimaketa gelaren arduraduna da. Alejandrok diseinu handi ardu, eta Victor bere prototipoen piezak egiteaz arduratzen da. Eta zeureak ere bai behar baduzu. Gure enpresan, sagu humanizatuak erabiltzen ditugu, 1000 urtez bizitzeko aukera emango diguten tratamenduak aurkitzeko. 25 urteko gorputzarekin. Mikrobiomikek Bizkaiko ekintzailetza proiektu honenaren sebek saria irabazi berri du. Biken berehala lagundu diegu horren berri ematen, eta orain pizka bat ezagunagoak dira euren sektorean. Inbertsogileok badakizue, etorri gure ibila Bikera.